zientzia handiagatik. Hori etorri boktegi jaialdira, eta aurten, urtero bezala, ikastolaren ekarpena oso etorria da, eta goza dezagun. Eskerrik asko. Arratsaldeon. Eskerrik asko hemen egotea beti. Gu, Elaitxo besteko ikaslea gara. Oso pozik gaude proiektu hau zuekin partekatzeko aukera izan dugulako. Gaurkoan, gure gelakideen artean osatutako Booktuber bideoak aurkeztera goaz. Bai, Booktuber bihurtu gara, baina zer demontre da Booktuber izatea? Junek emango dizue esplikazioa. Bai, Booktuber izatea YouTuber moduko bat da, baina liburuei buruz hitz egiten duena. Guk gure liburu gustukoena hartu, irakurri eta gero gure artean ideia partekatu ditugu. Azken urratsa izan da zaila, baina baita divertigarrena ere. Gure belakoak izan gara, aktore, zuzendari eta kritikoak ere. Pantailan ikusiko ez gure lana. Baina, zergatik egin dugu, zergatik bestela egin liburuekin. Jonek azalduko dizue gure helburu nagusia. Gure proiektua oso argia da, irakurzaletasuna bultzatzea. Liburuak ate magikoak dira. Tira, liburu asko irakurri ditugu eta badakigu liburuak ez direla obligazio bat. Opari bat baizik. Irakurtzean gela batik atera gabe, espaziora bidaiatu daiteke edo dinosauriekin jolastu. Guk zuek zirrara hori zenbitzen nahi dugu, eta horretarako sortu ditugu bideo hauek. Irakurtzea animatu zaitezte. Baina, irakurketa ez dugu ondo pasatzeko aukera bakarrik ematen. Bada gehiago, enara kontatuko dugu. Hala da, irakurtzea burmuinen hartzen du. Liburuek hiztegia aberatsa ematen digute. Hitz aurrea, gozamenaz, irara, hitz berri asko ikasten ditugu, eta horrek esan nahi du adierazteko gai garela. Gainera, irakurketari esker sentimendu asko ezagutze ditugu. Beldurra, tristura, poza, eta horrek laguntzen digu pertsona empatikoagoak izaten. Literaturak pertsona hobeak egiten gaitu. Laburbilduz, liburuak irudimena, hitzak eta bihotza lantzeko tresna dira. Orain berok esango digu. Primeran, ikusi duzue nola lan egin dugun, zein izan gure helburua eta zein aberatsasun dakarren irakurketa. Gida grabatzerakoan oso ondo pasa dugu, eta espero dugu zuek ere liburuak hartu eta mundu berri bat deskubritzeko aukera izatea. Mila esker etortzeagatik eta gure irakasle eta familiei ere eskerrak eman nahi dizkiegu laguntzagatik. Bukatzeko finaretan gaude, eta orain gure Booktuber bideoak ikusiko ditugu. Jarri eroso eta gozatu gurekin.